Eguardion, Ander, lehenengo sarrile irazezu, aurten, argazki honegitxea, zer bilatzen zenun argazki horrekin? Bilatzen nuna izan zen, pixet, azpeiti representatzia, azpeitiko zezentzale danan zer dan, da ikusteak fonduela jendi nola atraitzen zezenat, eta pues, pixet suerti eukinun, nire aurrin pasatzi hori, baina ala izan zen da. Eta zemarre urte duzu, parte hartzen? Biarren urtia. Lehen aldiz parte hartu nun, da orten biarren duen, premio bat. Zertzea, sokamutur zalia? Bai, txititatit, familie inkultaziten sokamuturre da zezen mundu hau da, bizio zu zezenan parien, nenez. Eta argazki jere gustatzen, orduan? Bai, argazki txititatit beti bilina estamarat ezkun, da azterin ondala lau bost urte ja pixet zerio hartzen zinitzen, da gola zezena nire mundu danez, beti horretan ibilinez argazkia atatzen. Sorpresa, irabaztia, sari hau? Bai, nire uste duen bai, enun espero, aztenin lehendo zarrile iraztide, ondira gehiago.